bizi da. Soinu hotza hori seguro, hori ez da falta segure. Soinu hotza hori badikuen da zapatu me bai, osea que ez da faltako segure ez. Egun potentia da barikuen, batez be lekoguleko aukeri ikusteko gauzen trikitea ondenak gure hausuen, da hori da pasada. Hori da aukera bat, ez dagoena Bizkaizi guztien, ez dugu aukingo lako aukerarik. Eta aukite gure etxien, lako mailako trikitea izek ikustien, ni pentsatu merezi dauela, guztetan jako nahi, eta izako nahi guztetan be, ondo pasauko dauela, seguro. Eta gero topako da biena bai zapatu bai domekan izango da gehitxau auzoko girue. Bertako jentie, bertako oinarteko dana inogune, bai tortilla txapelketie, bai baskarixe, dantzarixe, gure jaize.